Martxoaren 6a dugu gaurkoa, beraz, martxoaren 8a gero eta hurbilago dugu, emakumezkoen nazioarteko eguna edo emakumezkoen eskubideak aldarrikatzeko egun internazionala. Nafarroako Asanbladatik bi gazte ditugu hemen gurekin, Amaia Santesteban eta Haizea Huarte. Arratsaldeon eta ongi etorri bioi. Arratsaldeon. Orduan, asanbladatik ze nolako irakurketa egiten duzue egun honi buruz? Bueno, aurten berriro ere Euskal Herriko mugimendu feministak egun osoko grebara deitu dugu eta bai aurten ideia izan dela edo lehengo urtekoarekin ikusita, ez, ba, pixka bat, tokian tokiko lanketak egitea, ez? Eta orduan, Iruñeko edo Nafarroako asanbladan ere erabaki izan dena izan zen, ba, bai herriek haien lanketa propioa egitea, haien deialdiekin, eta bai Iruñerri mailan ere auzoak eta herriak, haien lanketa goizeko, lanketa haiek egin, haien auzoetan elkartu, eta hori da izan, eta aurten horrela funtzionatzen ari gara. Bai, protagonismo gehiena Iruñak eraman zuelako Nafarroa mailan. Bai, bai, azkenean Iruñan jarri zen fokoa, ez, baina horregatik aurten ere bai auzoek eta herriek, ba, ez dakit, asanbladan, ez, haiek eskatuta edo erabakita ere, ba, horrela antolatzea erabaki zen. Bai, azkenean ez, osea, lortu nahi zen, tokian tokiko antolaketak ere bultzatzea eta tokian tokiko lanketak ikusaraztea, ez, orduan, ba, goizeko plangintza, deszentralizatua izatea erabaki zen, Nafarroako herri guztietan edo herri askotan mobilizazioak egongo dira, eta gero arratsaldean, ba, edo Iruñan elkartu edo eskualdeka elkartu ere, ba, indar metaketa horiek erakusteko, ez, batean. Bai, gainera arazo hau emakumezko guztioi, eragiten dien zerbait da, eta ez du berdin eragiten adibidez landa eremuan edo, hiriguneetan, ez? Bai, beno, Nafarroako herrietako asanbladan, ikusi zen, ba, herrietan emakumeek, eta batez ere agian landa eremuetan emakumeek, dauzkagun zapalkuntza zehatzak zeudela, batez ere, ba, hori, ba, bizitzeak, ba, bizitzen prekarizazio handiagoa zela, herrietan bizitzea emakumeentzat zailagoa izaten zela, eta hori dela eta, ba, emakumeak herrietatik, gizonek baino gehiago alde egiten zutela, eta horien arrazoiak zeintzuk ziren ere aztertzen ibili ginen. Gero baita ere ez, ba, heteropatriarkatu kapitalistak nola, herrien eta landa eremuen, esplotazioa eta natura baliabideen esplotazioa erabiltzen duen, ba, etekinak lortzeko, eta nola emakumeok jasaten ditugun horren ondoriorik bortitzenak. Orduan, bueno, horren irakurketa eginez ere ikusi genuen, ba, zapalkuntza zehatz batzuk ere bizi genituela landa eremuan, eta horiek ere zirela, ba, grebara joateko arrazoi gehiago. Orduan, deszentralizazioa, aurtengo, ildoetako bat. Bai, hori da. Hori azkenean, tokian tokiko lanketa hori bai auzo eta herri bakoitzak azkenean hobe ezagutzen du bere inguruko, ikuspuntu hori, eta orduan horregatik izan da bai Iruña eta Iruñerri mailan, auzo gehienak edo guztiak elkartu izan dira, eta hori oso positiboa da, ez azkenean, auzo guztietan eta herri guztietan, asanbladak antolatzea, goizeko egitaraua antolatzea, hori oso positiboa, ez? Eta erronka hori nik uste lortu egin dugula. Eta iazko grebarekin konparatuz, zer da eskatzen dena, ere jarraitzen du adibidez hori ikasketetan, arlo asko ukitzen? Bai, bueno, iazko lau ildoak mantentzen dira, ez? Ba, ikasketak, zaintzak, lana eta Kontsumoa. Eta kontsumoa. Aurten, pentsionisten ildoa gehitu zen, baina bai berritasun bezala, planteatu zela, ba, ildo guztiak, zaintzen ildoaren inguruan lantzea, ez? Zaintzak oinarri bezala hartuz eta, ba, bizitzak erdigunean, ez, leloa erabiliz, osea, zer ekartzen zuen. Osea, zaintzak erdigunean jartzeak beste ildoetan, ba, horren lanketa egin nahi izan zen eta horri zentralitatea eman. Erdigunean eta baita leloa bizitza erdigunean. Bai, da kapitalismo heteropatriarkalari planto, horri planto egiten diogulako, baina bizitzak erdigunean, ez? Azkenean bizitzak erdigunean jartzen ez baditugu, eta gainera emakume trans eta bollerak, ez, zapalkuntza jasotzen ditugunean, ba, uste dugu horri garrantzia eman behar diogula, ez? Pasa den urtean ere, 24 orduko greba deitu zen, aurten ere, baina bai etenaldiak, ordu batzuen etenaldiak, ere, egin zirela. Aurten ze nola funtzionatuko du? Ba, bai lehen urtean 4 orduko paroak, deitu ziren, lan arloari begira, ez? Baina, bueno, hori kontuan hartuta, greba feminista hau, ardatz askoz orain, Haizea komentatu duen bezala, ardatz askoz gehiago dituela, ez? Baina aurten bai apostua egin dela arlo guztietan edo ildo guztietan 24 orduko greba egitera eta emakume guztiak kalera ateratzera. Lan uzteak. Entzun egin dut, ere gaueko 12etan, leku askotan hasiko dituztela, hori aldarrikapenak. Bai. Bai. Bai, auzo eta herrietan eta bai Iruñan, hori, gaueko 12etan hasiko dira edo bai kaceroladak, maniak edo bai, hasiko da ia eguna, gaueko 12etan. Bai, esan bezala, toki bakoitzak du autonomia bere hori, antolamendurako. Bai. Bai, eta bere plangintza. Eta asanbladan, ze nola antolatu egin zarete, ze da hitz egin duzuena edo ikusi duzuena, ze nolako ebaluaketa egin duzue iazkoari buruz adibidez? Ba, bueno, asanbladan bai Nafarroa mailan elkartu ginela hasieran eta gero, ba, talde ezberdinak sortu izan direla, ez? Bai Nafarroari begira, Iruñerriko auzoei begira, komunikazioari begira, koordinazioa, orduan pixka bat, horrela lantaldeka antolatu gara eta koordinazio lantalde batean, antolatu gara, ez? Eta, bueno, lehengo urtekoarekin, ikusita, ba, bueno, oso positiboa izan denez, baina pixka bat zertan hobe genezakeen, ez? Eta adibide horietako bat da, Iruñean arratsaldeko mania 7tan izanen dela eta golenetatik, aterako dela, ez? Lehen urtean Gaztelu plaza txikia geratu zitzaigun hortik ateratzeko, ez? Eta orduan horregatik aurten apostu egiten dugu, ba, golenetatik, 7tan ateratzeko. Pasa den urtean, irudiak izan ziren, historikoak esan dute leku askotan, oso jendetsuak izan ziren. Uste duzue egun horretako zerbait izan zela edo horrek gero eragina izan du, epe luzera? Ze momentutan gaude? Bueno, iaz, hori jende, bueno, batez ere emakume trans eta bilera asko atera ginen kalera, ez, baina ikusi duguna izan zen, ba, agian, ez, erabilera, ba, politiko edo, antolakundeetarako erabileren, osea, antolakundeen onurentzako erabili izan zela irudia, baina gero, ba, urtean zeharreko plangintzetan ez dela aurrera pausorik egin. Horregatik aurtengo lanketan, ez, ba, bai planteatu zela hasiera batetik ere diskurtsoari eta eduki politiko, osea, gure eduki eta aldarrikapen politikoei indar gehiago ematea, eta baita, aldarrikapen politiko zehatzekin eta eskakizun politiko zehatzekin, ba, biharko egunean, ez, martxoaren 9an, ba, grebara gehitzen direnak ez osea, ba, ardurak izateko ere, ez, eta ez izateko hain erraza, ba, gaur batzen naiz eta bihar ahazten dut edo, ez dakit. Bai, eta horregatik nik uste ere lehen urtekoa, ez, historikoa izan zen, jende asko batu zen, batzuk beraien onurako erabili zuten eguna ere, ez, eta horregatik, aurten ere, ba, markat, Haizeak esaten zuena, ez, ba, exigentzia politiko konkretuak, dosier bat, egin da, baita ere 28 kolektibok parte hartu duten haien exigentzia konkretuak, egiteko, ez, azkenean feminismoa oso anitza da eta gauza asko, baina bueno, amankomunean ditugun gauzak, ba, hori, exigentzia politikoak egiteko, ez, eta Horretarako ere, bai hemen Nafarroako parlamentura eta Gasteizeko parlamentuan egon gara, exigentzia politiko konkretu horiek egiten, eta hori izango zen nik uste ez, pixka bat aldaketa lehengo urtekoari begira, ez, oso jendetsua, oso zabala, baina aurten markatu nahi izan ditugu exigentziak. Bai. Eta asanbladan parte hartu duten jendeari dagokionez, hori aldaketak izan dira, ze... Beno, alde batetik, osea, egia da ez, bueno, iazekin alderatuz, agian asanblada gehiago sortu direla, ez, tokian toki asanblada asko egon direlako, eta azkenean, ez, horren saretzeak, jende askoren inplikazioa ekartzen du, baina ez, aldi berean, agian, koordinazio mailan edo, ez da hainbeste irudikatu. Bai, ez, igual berria ere pixka bat zaila da ez gero koordinatzeko eta bar, eta orduan bai positiboki, asanblada asko egin direla, baina gero igual koordinazio mailan pixka bat findu behar dugula, baina bueno, kuantitatiboki edo parte hartu duten emakumeak lehen, emakume pila izan dira, bai. Bai, eta esan duzuen moduan hori, deszentralizazio horrek, bueno, sarea sortu egin du eta, bai, hori azpimarratu beharrekoa ere. Azkenean emakumean dago hori guztiak emakumeak garela eta, anitzak, baina, azkenean arazo sakon bat da gizartean dagoena eta aurre egin behar zaiona. Bai, bai, eta nik uste hori, feminismoak beti saretzearen, ez, beti lanketa hori egiten duela eta lortzen, goazela pixkanaka, pixkanaka, eta esaten zenuen bezala, ez, oso anitza gara, bakoitzak bere zapalkuntza eta behar ezberdinekin, baina bueno, nik uste lortu dugula, ez, eta adibide moduan ere, asanbladetara, emakume arrazializatuak parte hartu dute, behar bereziak dituzten emakumeak ere parte hartu dute, orduan, hori ere oso positiboa ikusten dut eta edo ikusten dugu, ez? Eta aurten ere, pixka bat jakiteko, bai lehen urtean igual inklusioari begira pixka bat ez genuen asko findu, ez? Bueno, ez genuen espero hainbeste jende egotea, orduan gauza asko igual ez genituen kontuan hartu, eta bai aurten, Iruñean goizeko, kontzentrazioan, hamabikatako kontzentrazioan, gune inklusibo bat, egonen da, markatua dago, sare sozialetan non izanen den, behar bereziak dituzten pertsonak, hor lasai egoteko eta beraiek parte hartzeko ere. Aipatu daitezke pixka bat, ze nolako egitarauak dauden, ze bakoitza, asanblada ezberdin batetik zatozte. Bai. Bai. Bueno, ni Irunberritik nator, Irunberrin goiza, osea, herriko ekimenekin egingo dugu, adibidez, goizean elkartuko gara, herria apaintzeko, gero pikete kalejira moduko bat egingo dugu, eta gero 12tan kontzentrazioa. Aldi berean, Nafarroako herri askotan ere, antzeko planteamenduak daude, modu ezberdinetan, baina orokorrean 12tan plazak betetzeko deialdia zabalduta dago, bai Nafarroako herrietan, bai Iruñerriko auzoetan. Eta gero arratsaldean bai egia da, herrietan, gu adibidez Iruñara gatoz, herri batzuetatik Iruñara datoz, beste batzuetan eskualdeka bilduko dira, Altsasun, Elizondon, Tuteran, eta, bueno, tokian toki. Gero gu Iruñako ekitaldietara parte hartzera etorriko gara, orduan. Iruñan, ez. Bai. Bai, eta Iruñari begira, bueno, alde zaharrari begira konkretuki gaueko 12tan, hasiko gara Jana Barreria plazatik, gero goizeko 8:30 piketeak, egonen dira, 12tan Gaztelu plazan, kontzentrazioa, gero baita ere bazkariak antolatu dira, eta nik uste hori ere, herri eta auzo askotan, bazkariak antolatu direla, eta gero 7tan Gaztelu plazatik manifestazioa, eta bai Iruñeko edo Iruñerriko auzo eta herriei begira pixka bat planteamendu gehienak hori dira, baina Izak esaten zuen bezala gehienak 12tan plazak betetzera. Aipatu dituzue sare sozialak, hor ere jarraitu dezakegu, bueno, aurkitu dezakegu informazio gehiago eta... Bai, osea, bueno, ba gaude, ez, Twitterrean, Facebookean, Instagramean, Nafarroako 18 bezala, bai aurretikako lanketak zabaltzen eta baita eguna bera, ba, tokian toki eta Iruñan gertatzen dena zabaltzeko, beraz, bueno, erraminta horiek erabiliko ditugu ere, ba, egiten ari garena ezagutzera emateko. Bai, ez dakit zerbait gehiago nabarmendu nahi duzuen? Ba, bueno, nik uste baita ere sare sozialei begira Nafarroako eta Euskal Herri mailan antolatua gaudenez, Euskal Herriko Twitterra eta bar ere, osea, bietan gaudela, ez? Baita ere blog bat dagoela, greba feminista, ez gogoratzen guztiaz, baina, bueno, greba feminista jarrita, hor agertzen dira material guztiak eta konbokatoriak. Eta, bueno, ba, nik uste, ba, emakume trans eta bollero guztiei, ba, deia egitea kalera ateratzera. Ba, oso ongi, martxoaren 8a hemendik 2 egunera. Ba, eskerrik asko gurekin izanagatik eta hurrengora arte. Mila esker zuei. Internetera bideoak edo argazkiak igotzea bere arriskuak ditu igotzeak. Adibidez askotan haurren argazkiak edo irudia hor kokatzen dira, baina ez bakarrik haurren kasuan. Hori komentatuko dugu zer nolako arriskuak dauden Julen Linazasororekin. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko, Ainhoa. Zer moduz zaude? Ondo, primeran. Bai, berrikuntzak, lantegi gehiago eskaintzen? Bai, bueno, Vital Fundazioarekin ari gara egiten proiektua oso ondo doa, oso balorazio positiboak izaten ari da. Ikastetxe pilatara joan gara ja, eta ikasleekin egiten ditugu saioak, irakasleekin ere, eta gurasoekin ere, eta mundu guztia pozik, osea, gu ere pozik. Primeran, orduan. Bai. Bai eskaintzen dituzun lantegietan hori teknologiarekin zerikusia. Hori da, sare sozialak modu kontzienteago batean erabiltzeko ze irizpideak jarraitu behar diren, zer egin gure gailuak babesteko, gurasoak nola hezi ditzaketen nerabeak modu kontzienteagoa erabiltzeko sare sozialak eta smartphoneak, irakasleek ere bere informazioa babesteko zer egin dezaketen, eta baita ere ikasleak gidatzeko irizpide batzuk ematen dizkiegu, horrelako gauzak egiten ditugu bai. Bai, internetari mundu virtuala deitzen zaionean, azkenean mundu bat delako, hiri bat, Hori da, bai. hori da, eta mundu guztia jarri daitekeelako nerabeekin kontaktuan, eta arrisku asko daude interneten, hitz egin dugun bezala beti malwarea, ingenieritza soziala, estafak, fraudeak, horrelako gauzak. Bai, egunerokotasunean zaintzen garen moduan, ez, hor baita ere. Hori da, jendea, kalean, karretera kruzatzeko heziketa, ez dakit deitzen den, edukazion vial edo hori dela eta, heziketa digitala ere beharrezkoa da, jakiteko irizpide batzuk, interneten gaudenean, jakin behar dut ze web orrialdean nagon. Bale, jakin behar dut, zeo zer igotzen dudan sare sozial batera, baina ez dena neria. Edo kontuz ibili behar dut, ze interneten ere ondorio legala daude, bueno, horrelako. Bai, oso ohiko den praktika bat delako hori argazkiak eta bideoak igotzea. Hori da. Orduan, argazkiak eta bideoak igotzen ditugunean, gauza desberdinak jakin behar ditugu. Alde batetik, beste norbaiten argazkia igotzea sare sozial batera bere baimena gabe, ilegala da, delitu bat da, delitu kontra intimidad. Orduan, hasi behar gara eskatzen baimena beste argazkiak igo baino lehen. Baina baita ere berdin gertatzen da besteen informazioa igotzen dugunean, informazio pribatua igotzen dugunean, bere baimena behar dugu. Bestela hori ere delitua da. Eta gero baita ere beste norbaiten konbertsazio bat jasotzen dugunean, WhatsAppen bidez edo Instagramen bidez zuzenezko konbertsazio horiek, hori bidaltzea beste bati aurrekoaren baimena gabe ere ilegala da. Osea, delitu asko egiten ditugu egunean eta ez gara konturatzen. Eta argazkien kasuan ez da bakarrik besteen argazkia igotzea delitua dela, baizik eta informazio asko ematen ditugula argazkiekin eta arrisku asko egon daitezke batez ere haurren kasuan. Informazio asko, metadatuetan edo irudian Irudietan bertan, ja. Ze orain ja, sare sozial gehienek metadatuak kentzen dituzte, baina irudian, adibidez jakin daiteke nun gauden. Orduan, zu argazki bat igotzen baduzu eta ikusten bada, nahiz eta ubikazioa azkar ikusten bada nun zauden, Eta hurrengo egunean beste argazki bat jartzen baduzu jakin daiteke nun zauden, eta 2 ordu barru berriro, eta horrela ibiltzen bazaren guztietan, mapa zehatz bat egin daiteke eta jakin daiteke nun egoten zaren egun guztietan. Eta informazio hori zuk ematen duzu, bakarrik zuk nahi duzulako. Bai. Gauza interneten jartzen dugun informazio guztia gure aurka erabili daitekeela, ze azken finean interneten jartzen duguna jende askok ikusten du, bakarrik guk nahi dugunak. Orduan horregatik kontuz ibili behar gara igotzen dugunarekin. Bai, eta etxe bateko argazkia baldin bada, ea nolakoa den etxea, ez? Hori da, alarma dauden edo ez, nolakoak diren zerradurak, leihoak nun dauden, baliozko gauzak ditugun edo ez. Orduan hor ere kontuz, eta baita ere askotan, etxeetan eta ikastetxeetan eta bulegoetan baditugu kartel batzuk informazioarekin, agian gu ateratzen gara, ari gara argazki bat, ba, formakuntza bat ematen ari garelako edo elkarrizketa bat orain bezala, baina hemen dago kartel bat, ba, wifiaren sarearen izenarekin, pasahitzarekin, edo ordenagailuan konektatzeko pasahitzarekin, orduan gauza horiek ere ikusi behar ditugu. Eta baita ere batez ere horrelako gauzak ikusten ditugunean besteak abisatu behar ditugu. Aizu kontuz, ikusi dut zure argazki honetan hau agertzen dela, kendu zazu. Eta hau beti argazki bat igo behar dugunean, ikusi behar dugu, ziurtatu behar dugu bakarrik guk nahi duguna erakusten ari garela. Informazio gehiegi igotzen ari bagara, ba, kenduko dugu eta beste bat jarriko dugu. Haurren kasura bueltatuz, gainera, ez, bueno, batez ere oso txikiak baldin badira, baina beti, ez zaie baimenik eskatzen, eta gero heldutan ere esan dezakete eta zergatik. Claro, batzuek zu imaginatu, zuain ikusten baduzu zure bizitza osoa Facebooken dagoela, eta zure baimena ez dutela izan zure gurasoek zure bizitza osoa ikusteko nola sentituko zinateke. Baina dena, ze dena jartzen dute, guraso askok bere haurren informazio guztia jartzen dute, eta argazki guztiak. Eta batzutan ere, nahiz, argazki guztiak jartzeaz gain, argazki oso delikatuak jartzen dituzte. Ze adibidez, zuk be haur baten argazkia jartzen baduzu, eta haur bat baldin badago parkean, lehen esan dugu, ba, jakin daitekeela nun egoten zaren zu jartzen baduzu argazkia egunero, ba, haurren argazkia egunero jartzen baduzu ere jakin daiteke nortzuk diren. Nik badaukat, bezero bat, eta bezero hori medikua da, eta operazio bat gaizki atera zen, eta horren bezeroak, hasi zen mehatxatzen, eta ikusiko duzu, gainera ezagutzen ditu zure seme alaba, badakit norakoak diren, badakit nun ibiltzen diren, ze beti ikusten ditu sare sozialetan, orduan, hasi zen mehatxuka. Beste batzutan jartzen ditugunean, haurren argazkiak biluzik, ba igual ikusten dugu, ah, eske ze majoa dan, ba, 2 urte ditu, hondartzan dago, bai, baina argazki horiek jende askok ikusten ditu, eta argazki horiekin jendeak oso montai zikinak egiten dituzte, pederastak eta pedofiloek ere hartzen dituzte argazki horiek eta gero web pornografikoetan jartzen dituzte, edo montajeak egiten dituzte, eta hori ikusten badugu oso gaizki sentituko gara. Orduan hobeto da haurren argazkiak ez jartzea, ez argazkiak eta ez bideoak. Adibidez orain, YouTuber batek ikusi zuen, zenbait bideoetan, haur txikiak agertzen ziren bideoetan, baina ez ziren bideo sexualak, ba, haurrak gimnasia egiten, edo gauzak egiten, ba, oso komentario pornografikoak egiten zituzten jendeak, ba, zeudelako pederasta talde bat, bideo horien bitartez, ari zirelako beraien artean kontaktua jartzen eta komentarioak egiten. Eta gurasoak ez dute horregat-, ez dute zentzu horrekin jartzen, noski ezetz, baino hori ere gerta daiteke. Horregatik ez da gomendatzen haurren argazkiak eta bideoak igotzea inoiz. Eta haur bat youtuberra izan nahi badu, itxoin beharko luke gutxienez 14, 16 urte izan arte. Bai, azkenean ez dira kontziente, zer ari diren egiten. Claro, beraiek, ba, youtuberra, ba, bosgarren eta seigarren mailako haur gehienek youtuberrak izan nahi dute. YouTuberra, ba, haien heroia bezala, ze orain leheno marrazki bizi zen, orain youtuber da, YouTube da. Orduan denak izan nahi dute, baina ez dakite horrek arrisku asko daudela, dituela. Ba, adibidez, zuk bideo bat jartzen duzunean, ba, oso komentario negatiboak izango dituzu ere bai. Eta haur bat agian hori jasateko ez dago oraindik prest. Eta gainera edozein jarri daiteke berarekin kontaktuan, ze YouTube ere sare sozial bat da. Eta interneten ez dakigu norekin ari garen hitz egiten, ez dago modurik jakiteko. Orduan arrisku asko daude. Izan ere, andereñoek adibidez ezin dute ez da, klase haien gelarekin, ba, argazkiak igo, ez da, azkenean Gurasoen baimena behar dute. Haurren argazkiak igotzeko gurasoen baimena behar dute. Berez, uste dut ikastetxe askotan, gurasoek baimena eskatzen dutela, ba, haurren argazkia, ba, ikastetxearen blogean igotzeko, horrelako gauzetan, agertzeko. Eta hor justifikatuagoa dago, esan nahi dut. Bai, bai, dago entorno kontrolatu batean, hori ere nik ez nituzke hainbeste jarriko, ze baita ere ez dakizu nola erabiliko diren argazki horiek, ze edozeinek hartu ditzazke ere, bai. Bai. Baina, bueno, hori ez da ilegala, baino bai kontuz ibili behar da igotzen dugunarekin. Bai, esan nahi dut, hala ere badagoelako jende asko hori ba, besteen umeak igotzen dituztela, ez dakit, ba, lehengusuren bat, orain dela gutxi, ba, zegoen Instagramen, bueno, urte bat ja, joko antzeko bat, eta egiten zutena zen, ba, haur txiki txiki txikia, ba, jaio berria, kalifikatzen zituzten. Ba, hau adoptatuko nuke edo hau ez, eta hitz egiten zuen, eta inspekzionatzen zituzten ba, hau honetan kasu berra ez dakit nola oso itxusia da, hau ez dakit zer, horrelako gauza egiten zituzten. Eta, eske jendea oso gaizki dago burutik, orduan, eta denbora libre gehiegi dauka. Orduan ez dakigu nola erabiliko dituzten, ze agian, ama batek jartzen du, hau da nere seme berria, bai, baino zure semearen argazkia modu askotan erabiltzen da. Ba, eske, ailegatu gara momentu batera, pentsatzen dutela, bueno, jendea orokorrean sare sozialak direla joku bat, ez? Dela zerbait bai, oso edo normala. diario bat bezala. Bai. Eta ez, eske inplikazio asko ditu eta ardura asko ditu gainera, baita ere zu, sare sozial batean kontu bat irekitzen duzunean, kontratu bat sinatu egiten duzu, baldintza batzuk onartzen dituzu, eta ia ia inork ez ditu irakurtzen baldintza horiek. Eta baldintza horietako bat da, zu sortzen duzun informazio guztia eta igotzen dituzun argazki guztiak ja ez direla zuria, sare sozialarenak direla. Eta bai nahi dutena egin dezaketela zure argazkiarekin. Ba, agian, nik ateratzen dut orain argazki bat hemen, ez dakit zer markako gauza batekin, eta enpresa horrek argazki erosten dio Instagrami edo Facebooki iragarki bat egiteko argazki horrekin, hori gertatu daiteke ere. Guk hori sinatu egiten dugu, eta gainera sare sozialak dirua irabazten dute nola? Anuntzioak erakusten eta gure informazioa saltzen, hori da bere negozioa, horrela dirua lortzen dute. Orduan beti ari dira, ba, gauza gehiago sortzen guk geroz eta denbora gehiago pasatzeko sare sozialetan. Egon zen kasu bat, baina ez dakit zertan gelditu zen, blogari batzuk igotzen zituztela haien argazkiak eta gero uste dut zela Inditex, erabiltzen zituztela kamisetak egiteko haien irudia eta hor Bai. egon zen tartean. Ez, ez ezagutzen, baina ez zait harritzen, eh? Ez dit ezagutzen hori, baina ez zait harritzen. Ze hori, ze zuk, kontua irekitzen duzunean, baimen ematen diozu nahi duetena egiteko horrekin. Dena. Era berean badaudela, ba, besteko, Creative Commons eta horrelako Bai, horiek ere badaude, ba, zuk zeo zer sortzen duzunean, baino zuk Beste, bai. Bai, baino beste gauza bat Bai. da. Ze hori da zure web orrialdea jartzen baduzu, edo orduan hori da ezin dutela saldu, bueno, zuk baldintzak jartzen dituzu. Baino zu sare sozial batera igotzen duzunean, sare soziala nahi duena egin dezake berarekin. Bai, kontuz ibili behar da. Bai, bai, ze jende asko informazio asko igotzen du eta argazki asko igotzen ditu eta ez daki zer gertatu daitekeen. Ze hau oso azkar iritsi da, jende askok erabiltzen du asko, baino inork ez digu esplikatu zer gertatu daitekeen o zeintzuk diren jolasaren arauak. Orduan orain ari gea ikasten eta ikusten ari gara gauza asko daudela, guau. Bai, lehen esan nahi nuena da hori gure eguneroko bizitzan oso normalizatuta dagoela, ez? Eta jendeak ez daki, bueno, ez dakigu, hori, ba, pentsatzen dugu zerbait txorakeri bat dela edo gauza, bai. Baina gauza asko gertatu daitezke. Adibidez, bazegoen orain dela 4 urte egin zuten, aplikazio bat, eta Twitterren, eta Facebook, Twitterren uste dut. Twitterren eta Foursquaren, sare sozialetan agertzen diren irudiekin egin zuten mapa bat eta adierazten zuten ze etxe zeuden libre momentu guztietan. Ze hori ere jakin daiteke, zu kalean baldin bazaude, momentu horretan, ba, zure etxean ez dago inor. Edo zu oporretan baldin bazaude, ze esaten duzu oporretan noa, ez dakit 15 egun, ez dakit nora, orduan badakigu 15 egunetan ez dela inor egongo zure etxean. Orduan informazioa hori esan dugun bezala modu askotan erabili daiteke zure aurka. Bai, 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 kontutan hartu beharrekoa guztia. Bai. Eta, zuk nabaritzen duzu, jendea, lantegietan eta bar, badakiela hori edo Ez, jende gehienak gauza asko ez dakizki. Jendeak badaki, ba, adibidez, bere kontua pixka bat beste pasahitza nolakoa jarri behar den, hori bai, baino gure eguneroko egiten ditugun gauzak, ze ondorio izan ditzaketen interneten, hori ez, oso jende gutxi daki, ez eta gehiago. Baino, bai, guk ere lantegi guztietan ere bideratzen dugu jendea, ba, informazio jakin duen informazio hori, ba, bere ezagunekin eta bere lagunekin, ba, banatzea, ez? Ba, geroz eta jende gehiago izateko. Ze horrela hori da egin behar duguna, zeo zer dakigunean, ba, besteak abisatu behar ditugu, zeo zer gaizki ikusten dugunean, ba, abisatu eta horrela prebentzioa lantzen eta gauza hauek egiten, ba, internet pixka bat seguruagoa izango dugu guztientzat. Bai. Helduetan ere, hori esan bezala, arriskuak daudela. Arriskuak berdinak dira helduetan edo gazteetan. Gauza da, gazteak direnean edo haurrak direnean, ba, arriskuak ba, guk handiagoak ikusten ditugu, orduan ja gazteak vulnerableagoak direlako, baina arriskuak berez berdina da, ze zu argazki bat ere, bikinia ateratzen baduzu, jartzen baduzu, agian agertu daiteke argazki hori web porno batean erreklamo bezala, eta zuk ez du ezer enteratzen, baina erabiltzen da. Orduan, gauza larriago dela haurrak direnean, bai. Baina arriskuak berdinak dira guztientzako, bai gazteentzako eta bai helduentzako. Gainera, nahiz eta argazkiak ezabatu, beti aipatzen den arrastro hori gelditzen da, ez? Zuk argazki bat igotzen duzunean adibidez Instagramea edo Facebookea eta damutu egiten bazara, besteek ez dute ikusten, baina argazkia serbidoretan gelditzen da. Orain esaten dute argazkia hor gelditzen dela, segurtasun bezala, denboraldi batez, ez dute oso ondo zehazten zenbat denbora, sare sozial batzuk bai zehazten dute, beste batzuk ez, eta gero esaten dute hori kontua ezabatu eta gero zure kontua kenduko dutela, baina hori ez dakigu, ez dago modurik jakiteko esaten dute, baina inork ez ditu erregulatzen, bai bakarrik erregulatzen dira, orduan ez dakigu egia den edo ez, fiatu behar gea. Eta zer egin dezakegu orduan, hau guztia ekiditeko, gure burua babesteko, besteena? Ba, gure burua babesteko zeo zer baino lehen jakin, bat, igotzen dugun informazioa gure aurka erabili daitekela, bi, jende askok ikusiko duela igotzen duguna, ez bakarrik gure jarraitzaileak edo gure lagunek, ze gure jarraitzaileek lagunek hartu dezakete argazki hori informazioa eta beste leku batean jarri, eta ez dakigula zenbat denboran egongo den hori hor, ze interneten jartzen duguna betirako da. Orduan, gauza horiek jakinda betirako dagola, eta mundu askok ikusiko duela eta gure aurka erabili daitekela, orduan ja erabaki zer jartzen dugun. Eta baita ere hori jakinda ja ez jartzen duguna ez dela gurea ja. Eta informazio horrekin edozer gauza egin daitekela, saldu daitekela edo beste modu batean erabili dezakegula. Ze informazio gehiena guk ematen dugu modu inkontziente batean. Guk jartzen ditugu argazkiak, guk jartzen esaten hitz egin dugu gai baten inguruan, guk esaten diegu gustatzen zait argazki hau edo gai hau, orduan guk ematen dugun informazio guztia. Orduan, kontziente izan behar gara, ematen dugun informazio guztia oso baliagarria dela, eta pixka bat neurtu behar dugu esaten duguna sare sozialetan. Bai, buruarekin erabili azkenean. Hori da, bai, ze ikusi dugun bezala arrisku asko daude, eta guk ez badakizkigu ondo erabiltzen, ezin diegu erakutsi haur eta gazteei ondo erabiltzen, ezinezkoa da. Horregatik gu lehenengo ikasi behar dugu, gero haur eta nerabei erakusteko. Eta batez ere, esan duzula guk garela informazio hori ematen dugunak gurea eta bar, oraindik ardura gehiago izatea besteen informazioa, Hori da. informazioarekin. Eta besteen informazioa ematea ez da bakarrik igotzea beste argazkia, besteak etiketatzea argazkietan bere baimena gabe eta horrelako gauzak ere. Agian besteak ez dute nahi zure lagunek ikustea nun egon diren, edo zer egiten ari ziren, edo nolakoak diren, edo ez dakit, edo zer gauza. Bai, edo hor egotea, bai. Claro, gainera ilegala dela, ez da bakarrik errespetu falta, ilegala da, ezin duzu besteen informazioa igo bere baimena gabe, informazio pribatua delako. Bai, nahiz eta ez etiketatu, hor, hori argazkia, bai, bai, hori. Igotzearekin, Bai. ja, ja, zara, ez badiozu baimena eskatu, ez igo. Ikasi, nahiz eta taldeko afari bat daukagu, lagunen artean afaria, ateratzen argazki bat, mundu guztiak ez badu baimena ematen, ezin dugu igo. Baina ja, eske iritsi da momentu bat uste dugula gauza guztiak banatu behar ditugula. Eta banatzen baditugula, ba nolabait hobeak garela, edo sentsazio hobea emango degula, edo, ba, gauza garrantzitsuak askotan guretzako gorde behar ditugu ere bai, ez? Ez dugu dena erakutsi behar. Bai, orain dela 15 urte bezala, ez? Albumeak edo Hori da, hori da. Ba, hori gauza, eta jendeak hori jakin behar du, interneten ikusten duten guztia ez dela egia. Ze jende askok argazkiak igotzen ditu, baina agian argazkiak erretratatzen du momentu horretan igotzen duenak adierazi nahi duena, baino ez benetan gertatzen ari dena. Ni agian beti gertatzen argazkia oso pozik nagoela gauza oso interesgarriak egiten, baina agian oso aspertua nago nere bizitzan, eta hori adierazten dut, ba, nere besteen iritzian nere gain, ba, pixka bat hobetzeko edo horrelako gauza asko gertatzen dira ere, bai. Bai, esan bezala guk garelako, informazio hori ematen dugunak eta askotan ere, horrekin, bueno, marka sortzen da, ez? Esaten dena marka pertsonala edo Hori da, eta zu nahi duzu mundu guztiak zuk ezagutzea modu zehatz batean, baina horrek ez du esan nahi zu horrelakoa zarenik. Hori da interneten jartzen duzun aurpegia. Hori, alde onak ere daudelako, erabili dezakezu Bai, modu kontziente batean erabiltzen Bai. badituzu, oso egokia da jendearekin kontaktuan jartzeko, eta jende askorekin lan egiteko, eta jendea ezagutzeko. Ondo, baino kontuz, ba, norbait ezagutzen baduzu interneten kalean geldituko bazara, ba ez joan inoiz bakarrik eta beti leku publiko batean, ez dakigulako nor agertu daitekeen. Horrek ez du esan nahi, eske ezin dugu inoiz inor ezagutu internet, ez, esan nahi du sentido común. Kalean geldituko zara, ez dakizu norekin, ba, beti leku publiko batean, eta ez zara bakarrik joango, ya está. Eta ikusten badugu ba dena ondo doala, ba, orduan bai. Adibidez, aurrekoan irakurri nuen notizia bat, Madrilgo La Paz ospitalean, informe bat egin zutelean, eta emakume eta gizon homosexualen kontrako agresio sexualak igo egin dira, jendea ezagutzeko aplikazioen bitartez. Ze jendea gelditzen da ez ezagunekin besteen etxeetan edo hoteletan, eta orduan fortzatzen dituzte, ba, sexua izateko. Eta eske hitz egin dut ja bi aldiz berarekin, orduan geldituko naiz, ez dakizu nor den, ez dakizu nor, nun, zer egin nahi duen, o zenbat pertsona agertuko dien, orduan, ba, lehenengo aldian, gelditu zaitez leku publiko batean, eta norbait ondoan izan beste mahai batean edo beste banku batean eserita, ba, bazpare ikusteko nor agertzen den edo zenbat pertsona agertzen diren. Bai, normalizatu egin dela eta esan bezala azkenean mundu bat da eta hiri bat bezala edo ez, hori, egunerokotasunean ez, babesten duzu zure burua, ba hor ere. Hori da, ba, modu berdin-berdina, zuk kalean ezagutzen duzun pertsona bati ez diozu zure bizitza osoa kontatuko lehenengo momentuan, pixkanaka, pixkanaka, ba, konfidantza, eta ez da joango bere etxera, ezagutzen duzu, kaixo, Julen naiz, joango gara zure etxera? <laughs> Ez, ez dakit nor zaren. Bai, <laughs> jende normala egongo dela, baina ere, ba, hori kalean bezalaxe, ba, denetarik. Ba, pixka bat kontuz ibili behar garela. Hori da, bakarrik, horretarako irizpide batzuk jarri, baina irizpideak eta eguneroko bizitzan erabiltzen ditugun berdinak, baina mundu digitalean, baina berdinak dira, sentido común. Bai. Ez da ezer gehiago. Oinarrizko gauzak direla, baina bai, heziketa behar da esan bezala. eta Bai, ze baita ere daude oso, ze jendeak zer egiten du interneten, ba, gure ahultasunak, ba, esplotatzen ditu. Orduan, teknika asko erabiltzen dituzte, ba, guk hasiera batean egin behar ez ditugun gauzak egiteko. Ba, adibidez, perfil faltsu bat sortzen dituzte eta bidaltzen dizkigute imagen sexualak edo bisexualak guk erantzuteko, eta erantzuten baditugu eta gureak erabiltzen baditugu, orduan ja extorsionatzen gaituzte, horrelako gauzak egiten dituzte teknika desberdinak guk badakiguna ez duguna egin behar egiteko. Ba, mila esker egiten duzun lanagatik. Bai, <laughs> zergatik. Eta jarraitu dezakegu hori badaukazu agendaren bat, zure webgunearen Webgunean, bai, ematen ditudanean horrelako hitzaldi irekiak edo webgunean edo sare sozialetan, Max Sonrisas 2.0 Instagramen edo Max Sonrisas, Facebooken edo Twitterren. Ba, oraindik asko dagoenez ikasteko honen inguruan bisitatuko zaitugu. Oso ondo, eskerrik asko. Hurrengora arte. Bai, gero arte, agur.